Ekainaren 16an goizeko 10:00 Barakaldoko beken elkarretaratzea egingo dugu. Bertan euskaraz bizi nahi dugulako administrazioan euskaraz lemapean administrazioak bete behar duen papera aldarrikatuko dugu. Ekainan eta uztailean zehar Osakidetzaren eta hezkuntzaren lan deialdi publikoen azterketak egingo dira, eta badakigu azterketa horiek egiteko eskakizunetan langileei eskatuko zaizkien eskakizunen artean euskararen ezagutza ez dela beharrezkoa izango lanpostu guztietan. Uste dugu euskaraz bizitzeko urratsak emon behar ditugula danok, eta euskaldunok geuk euskaraz bizitzeko erabaki hartu behar dugu eta urratsak emon egunerokoan euskaraz biziko dan herri hori eraikitzeko, baina administrazio publikoak dagokion lana ere bete behar dago. Administrazio publikoak euskalduntzia helburu edukiko daben politika baten bitartez euskaldunon eskubideak bete behar ditu eta administrazioak berak euskaraz funtzionatzeko pausuak emon behar ditu. Lan deialdi publiko berri hau beste iruzur bat izango da euskararentzat. Osakidetza euskalduntzeko planak 25 urte bete zitzuanean, administrazioak berak erabaki zuen, aitortu zuen plan horren porrota, lan deialdi publiko honekin urratsak emoteko aukera bazitzuan, eta plan horrekin 25 urte hauetan zehar egindako porrota hori konpontzeko lehenengo urratsa emon al zuen, eta administrazioak ez dago holakorik egin. Lan deialdi publiko hauen ostean banatuko diren lanpostuetan euskaldunik beharrez izatea nahi dago esan, gure eskubideak administraziora jotzen dugunean urratze jarraitzuko dabela, eta uste dugu horren aurrean euskaldunok aldarrikatziaz gain eragin behar dugula, eta administrazio publikoari kasu honetan Jaurlaritzari eskatu behar dugula benetako urratsak eta neurriak hartzen.